Lui 3. jardunalditan gaude. Nekez pentsatuko genuen ontara iritsiko ginela 3 urtetan. Ideia askorekin hasi ginen lehenengo urtean, baina nolabait esateko esku hutsik ere bai. Eta aurtengo ediziora eskutan baliabideak, tresnak ditugula iritsi gara. Eta benetan postekoa da egindako ibilbidea. Orain, mahai ingurua hasiera emango diogu, mahai inguruari. Egindako bideo hori, gertatu denari buruz arituko gara, ikasi dugunari buruz, etorkizunera begira ere jarriko gara. Eta horretarako hemen ditugu Javier, Orioko teknikaria, Miren Bibes, Proiekta Urbe bulego teknikoko arkitektoa, eta Imanol Esnagola gaindegiako koordinatzailea. Miren Bibes, aurkezpentxo bat egingo dut, Mirenena, pixka gehiago ezagutzeko. Esan bezala, Proiekta Urbe arkitektura bulegoko kidea da. Lehen urteetan arkitektura bulego klasiko baten modura hasi baziren ere lanean ireizgarritasuna eta diseinu barneratzailea landu ondoren duela zenbait urte 2 lanlerro jarri zituzten martxan. Bizimodu aktiborako hirigintzari dagokiona batetik eta hirigintza barneratzaileari dagokiona bestetik. Azken hilabetotan berriz, Orioko hirigintza plan orokorraren baitan eragin linguistikoaren ebaluazioa bertatik bertara ezagutzeko aukera izan du. Eta hirigintzak hizkuntzan duen eraginari buruzkoak ederki ezagutzeko aukera izan du. Zuk Miren, lehenengo aldiz eragin linguistikoaren berri noiz izan zenuen? Momentu honetan izan zen Orioko kontu honekin? Bai. Jardunaldi hauen berri bai izan nuela, aurreko urtetan egontziala, baina tresna hau existitze zala eta neurtzeko modu bat zehola, aurten lehenengo aldiz. Lehenengo impresioa, zerbait esateko? Hasieran, enun ulertzen, ikusten nun beste arlo bat zala, aztertzeko beste arlo bat zala, baina enekin zenbateraino sakontzeko aukera eukiko genuen. Horrek arduratze gintun, bai Pilar arkitekta, udal arkitekta Oriokoa, eta ni neuk ere lehenengo bileran hori jarri gendu mai gainean, ezta? Zalantza hori, zenbateraino sakondu ahal izango dugun euskeratik hirigintza arlotikan. Horri izan zenuen, beste irakaspen bat ere bai, honen inguruan. Orio aipatuta, 2. mahaikidea aurkeztuko dizuet, Javier Zabaleta, Orioko udaleko euskara teknikaria da bera. Apur bat ezagutzen dugunok badakigu langile soila eta ohiko teknikaria baino askoz gehiago dela. Lana pasioarekin uztartzen duen horietakoa da, Javier. Edo beste modu batera esan da, egiten duena, sinisten duen horietakoa dela esan dezakegu. Euskara teknikaria ez ezik, euskaren aldeko langile nekaezina baita. Oriok urte askoan euskararen alde emandako urratxe politikoek eta euskara sustatzeko plangintzak ezin dira ulertu Javier Zabaletaren ekarpenik gabe. Naiz eta beste kideren askoren ere ekarpena ere egongo zen, bai? Azken hilabeteotan ere eragin linguistikoaren ebaluazioa dagozkiona, bertatik bertara ere ezagutu ahal izan dituzu. Zu Javier, eragin linguistikoaren ebaluazioaren berri lehenengo aldiz noiz izan zenuen? Jaboi asko eman dit, ez da gero beste zerbait eskatzeko asmotan da ginen. Eskatzen dizkiot hitzak. Nik uste eragin linguistikoaren kontu honetaz beti, hontan gabiltzanok beti izan degula horren intuizioa, ez da? Eta ez bakarrik guk, euskararen kezka degunok izan dugu horren intuizioa. Modu formulatu oain etorri da, baina horren intuizioa alegia hirigintza departamentuan hartzen dian erabakik gero euskeran eragin handiagoa dutela guk asmatze ditugun 11 kanpaina baino hori nik uste bistakoa zala eta eskertu behar dana da oain egindan alegina hori sistematizatzeko, hori plaza publikora ekartzeko, horren sozializazioa egiteko, hori uemak eta gauza hauek antolatzen ibili zeatenok indezue, nik uste oso lan hundi jeindala, oaindikan badaukagula sozializazio hortan aurre aiteko modua, baina
haundila daindana denbora gutxian, leheno Mikelek esan zuen plusmarka bat jarri dela, hor hiru urtetan zenbat aurreatu dan hortan, uste importantea dela, eta hori ibilizeatenak egin dezue, eta eskertzekoa iruditzen zait, eta bere balioa ematekoa. Bai. Eskerrik asko, Javier, zure ekarpenagatik. Hirugarren mahaikidea, Imanol Esnaola dugu. Javiri buruzkoak entzun eta gero, igual azerretu egingo zait, berak ere lan eta pasioa gustartzen dituela esaten ez badut. Horrela baita. Euskal Herriko ekonomia eta gizarte garapenerako behategia da gaindegia. Eta errealitate sozioekonomikoaren azterketa egin, datuak eman, eta eragile ekonomiko eta sozialei Euskal Herriari buruzko ezagumendua eskaini nahi dien behategia da. Eta bertako koordinatzailea eta motorra, da nolabait Imanol Esnaola. Zuk Imanol, eragin linguistikoaren ebaluazioaren berri, lehenengo aldiz, noiz izan zenuen? Bueno, nik galdera aurretikan ere pasazigutenez, erantzuna pixka pasatuta garri dut. Nik uste, eragin, honen, hemen ibilbide bat ere egin beharra dagoela, ezta? Gogoan dut, askotan, bere garaian gogoratzen duzu zuetako askok, Kike eta Xiadekorekin herri ibili zirenean, nik gogoratzen dut, ulezon guk gure azterketa egin genuenean, eta parte hartu genuenan batzuk iritzia ematen da bar, eta nola aztertzen genuen, auzoz auzo, bertako demografia eta bertako ezaugarriak, eta bardoan, nik uste gai hau, hirigintza eta eragin linguistikoa euskaltzaleon eguneroko agendan, oso presente egon dela, beti egia da momentu puntualetan, eta seguruna urgentzia larriago batzuetara arreta gehiago jarri behar izan dugula, ezta? Gogoratzen dut hori, eta gauza asko esaten dizkit horrek, gogoan dut eraberean ere, euskararen erabileraren neurketa hasi zenean, hasi aurretik ere, ez? Txillarderi bera gogoratzen dut azaltzen behin eta berriro Irlanda eta Galesko esperientzia, eta 80 hamarkadan ari naiz orainik, ez? Gales eta Irlandako esperientziak eta zer nola antolamenduak, ekonomiarenak, herrienak, legediekin lotuta eta bar, inpaktuak bai, inpaktuak ez, zenbateko frakasoak eta frustrazioak Irlanda independente batean esate baterako. Orduan, guretzat, hori, hemen gauden gehienontzat esango nuke, edo askorentzat behintzat, ibilbide luzeko kontua da. Euskararen erabileraren aurketa EKBek egiten zuena, gero 6 elkartea jarraitu zuena, gure hartan dugu Olatz Altuna ere hortan buru belarri ibili dena, ez? Nola baloratzen ditugu kalean, entzunez, behaketa bidez jaso ditugun datu hoie. Nola egiten dugu ibilbide hori? Ibilbidea ez bakarrik ordutegiak, nondi pasako da gure ibilbidea behaketarako? Noski hori irigintzak erabateko eragina du. Eta guzti horrek sortu genuen hor gero agoratuko zuenez bat aldizkariari eusteko eta erabilera neurketa egiteko 6 elkartea, gero soziolinguistika klusterra bihurtu dena, eta han ere gogoan dut Katalunian nola izan ginen Oferkat izeneko azterketa eredu bat eragin presentzia linguistikoa eta haren eragina neurtzen zuen eredu bat, gero guk Euskaini edo deitu genion, eta ebele ibili ginen hori sustatu nahian, ez zuen bide luzerik egin, baina ja, Santa Coloma de Gramaneten, haiek oso aintzat hartzen zuten, Oferkat eredua sortu zuten teknikariek, oso aintzat hartzen zuten hizkuntzaren presentzia, hizkuntzaren erabilera, espazio, bai espazio simbolikoetan eta baita espazio fisikoetan ere, ezta? Beraz, hirigintza eta lurraldea eta hizkuntza, oso presente egon direla gu guztion eguneroko lanean lotuta, ez? Beste kontu bada, egia da, zorionez, elek urrats bat ekarri duela, lortu duela onespen tekniko, intelektual, politiko eta sozial garrantzitsu bat, horregatikan ere, bintzat, EAeko udalen legean jasota geratu da. Eta beraz, nik uste gauzak metatu egiten direla, ezta? Eta metatzeak eta arnaz luzeko ibilbide hauek, pentsa nondik hasi garen, eta seguruna atzerago ere jo genezake, ezta? Onaino ekarri gaituztela. Eta nik hori azpimarratuko nuke ibilitakoa euskaltzale askoren lanetik ez dela alperrik izan. Luzatu da pixka bat, ez dakit bigarren galderarako zer esateko geratuko den egia zan. Ze bai nahi nuen, behin mahaikideak aurkeztuta gaiari heltzeko, hasierako hitz batzuk esatea bakoitzak, eragin linguistikoaz, bakoitzak bere jardun eremutik, zer azpimarratuko zenuketen.
behar bada zerbait ja dagoeneko aurreratu duzue, Javier, nahi baduzu zugandik hasita, ez dakiz zerbait gehiago, bai inguruaren gaian sartu baino lehen, zerbait gehiago azpimarratu nahiko zenukeen, lehenengo hitz batzuk. Bueno, pixkat Imanolek esan duenak segituz eta hori pixkat sakontzeko esango nuke azpimarratzeko iruditzen zait, hemen eindan 3 urteko bide hontan eta horrek ematen duna eta oraindik emateko daukana, adibidez, niretzat oso importantea da, bai tresna normalizatu izana eta ja aplikatzen hasi izana normalitateak udaretan eta bai bestalde eta bereziki gure Euskal Herri puska hontan, hontan uratu berri dan udallegiak egitea aipamen propio espresoa udal herri euskaldunena eta elearena, ezta? Hori irutzait giltzarria dela, horrek bide eder bat irikitzen dula ibiltzeko eta hor izango deula lana eta gustoz egiteko modua. Erreserba daukat bestalde, herri euskaldunetan hizkuntza politika berezituak aplikatu behar diala eta bide hori orain zabaltzen du udal legeak eta hori da idea potente bat, nire ustez, orain arte batzuk defenditu izan deguna, baino sozializatzeko arazo asko dituna. Nahi betzat nire inguruan sumatzen dut, oraindikan esaten dezunen herri euskaldunetan tratamendu berezia eman behar zaila herri euskaldunei, euskararen sustapenari dagokionez, ez dala ondoegi ulertzen hori oraindikan eta baita sektore oso euskaltzale dianetan ere, hori utzeit hori mahai gainean jarri behar dala. Zuk esaten dezunen Orioko pediatra erdalduna jarri dute eta beraz horrei lehentasuna eman behar zaio eta Orioko pediatrak euskalduna izan behar du, oraindikan baituzu euskaldunak oso euskaltzaleak dianak esatizutera baina nik getxon bizine eta nire umea zer da, zureak zergatikan izan behar ditu, nereak baino eskubide gutxiago, hori gehiago, hori ere hor dago, nik uste sozializazioan eta tratamendu udarri euskaldunen tratamendu bereziaren alorrean badeula zera ausnartu eta badeula hor koska bat, oraindikan ondoegi konpondu ez deguna. Irutzait udal legeak hortan garrantzia handia izango dula. Horren garapenak argituko dizkigula. Oraindik argitu gabe dauzkagun hainbat alor. Eskerrik asko. Miren, galdera bera, atariko hitz batzuk, eragin linguistikoaren ebaluazioaz, ondo zure jardunaren mutik, zer azpimarratuko zenuke? Nik azteko nik soziolinguistika buruz ez dakit ezer. Ni arkitektua besteik ez naiz, eta azkeneko urteetan eukidegun ikasi ditugun gauzekin alderatuta indegu lan hau. Euskarara hurbildu gera, hirigintza arlotik anoski, euskarara hurbildu gera aurretikan generoakin, aurren ikuspegia hirian edo eta bizitza aktiborako hirigintzak zer eskaini behar duen, hortikan hurbildu gera baita ere euskararen kapa hau ezartzera. Orduan, jakin gabe gehiagit testu ingurua hori zein dan, bai ikusten dugu oso aberasgarria dela, kapa bat gehitu dugun bakoitzean. Hirigintza aztertzerakoan, asko ikasi dugula horri buruz, eta asko aberastu dugula testu ingurua. Gero, hirigintzak erantzuna eman beharko die gauza askori. Batzuei hobeto erantzuteko aukera eukiko du, eta beste batzuei ez horren beste. Baina datu guzti horiek mahai gainean eukitziak, eta eragin horien berri eukitziak, ikuspegi asko zabaltzen du. Argazkia handiago egiten du, leku batzuk enfokatu geldituko dira bestiak baino, baina beti ere aberasgarria da, gero ikusiko dugu. Noiz dakagun aukera edo ze politika aplikatu ditzakegun arlo bakoitzetikan, baina beti ere saiatuta helburu berdinak, azkenean helburu bat lortu daitekela zeharkakotasunetik arlo bakoitzak bere lanak ondo eginez. Baina horretarako bai behar degula oso argazki bat oso ondo enfokatuta, ahalik eta leku gehienetan enfokatuta. Eskerrik asko. Eta Imanol, zure azkeneko hitza, atariko hitz batzuk, eragin linguistikoaren ebaluazioaz.
bai, izena duenak, izana duela esaten dugu, eta beraz, eragin linguistikoa neurtzeak ere dimensio bat ematen dio errealitate bat, hain zuzen ere, euskararen berreuskalduntzearekin, normalizazioarekin eta guzti horrekin lotutako ideia asko inertzia batetik datozelako, eta hain batean kosta egin da, ez? Hain gauza lortzea, eta beraz, honek badakar zera berri bat, agenda berri bat, ez? Euskararen esparru honetara, eta beraz, nik hori azpimarratuko nuke. Osagai berriak euskararen geroan arduratzen gaituztenak. Ondo, eskerrik asko Hiruroi. Atariko adierazpen hauek eginda, gaian sakontzen hasiko gara, eta 3 ardatz nagusiren inguruan jardungo dugu. Gertatu denari buruz arituko gara lehenengo, zer ikasi dugun, bai? Bide horretan ikusitakoa, bai, gertatutakoa, eta gero zer ikasi dugun, eta aurrera begira jarriko gara bukaeran. Egiteko daukagunari buruz hausnartuko dugu. Hasteko beraz, atzera begira jarriko gara, eta hori ora etorri nahiko nuke lehenengo, beraz, Javier, zuri egingo dizut lehenengo galdera. Horio nik uste dut, Imanolek lehen aipatu dituen herri horien artean, etxebizitza goraz, biztanleria gora egin duen herri horietako badela, 2000ko hamarkadan hazkunde nabarmena izan duen herri bat izan da, 1400 biztanle aipatu ezue, 1400 biztanle gehiago dituela. Ikuspegi soziolinguistiko eta demolinguistikotik zer ikusten zenuten Orio? Orion zer gertatu dela ikusten zenuten? Bai, ez nuke esango bistan gelditu da hemen, ez da, Orioko kasua berezi jadanik, joera orokor baten barruan dago, eta Orion ere nabarmena izan da aldaketa hori. Ez digute kontatu behar, bizi izan dugu, bertan bizi geanok, ikusi dugu herria aldatzen gure begiren aurren, aldatzen biztanle kopurua asko onditu dalako, etxe garapen urbanistikoa ondila izan dulako, eta baita ere, zoritxarrez, euskararen erabileran utxune berri batzuk sortu dialako, lehen geneuzkanaz gain, ez da. Orduan, aspaldi xamar, oain 2 urte, 2014an edo idatzi nun, idatzi bat egin nun sustatun eta publikatu zena esanez arnazguneak eta bereziki Oriokoa, nik horren ezagutza dakatelako oso egoera prekarioan zehola euskera. Naiz da esaten dugun erdi broma, erdi serio Orio dala munduko herri euskaldunenetako bat, hala da, oraindik hala da, baino bertan euskararen egoera oso prekarioa da, ezin dugu hori ahaztu. Eta Orion bezala, jardunaldi hauetan frogatuta genituanez, lehenbiziko jardunalditik, 2014an Iñaki Urrabasok eman zituen klusterrekoak, eman zituen datu haietan, ikusi izan, hori orokorra dela, ezta. Baina Orion begibistakoak dia, eta ekarri izkitzuet datu batzuk, esan egingo ditut, baina jake preparatu eta jarrikoet laburpen kuadro bat aurkitzen dedan. Hemen. Imanol Azkuek esan dituna dia batzu, beste bateo beste berria da. Ikusten dezue, Orion adibide garbila deula. Biztanleria 2001-etik 2011-ara asko onditu da. Baten batek begi solila baldin baukata kontuatzen bada datuak ez datozela guztiz bat Imanolek eman dituenaekin, da borobilketak diferente inditugulako, ez da besterik. 4.500 ginean Oriotarrak 2001-ean, eta 2011 jartzen du hor, egia da hori datu beranduagokoa dela 5.900 gara. Momentu honetan 5.900 dago herria, 5.900 eta luze, eta segitzen du azten. Horrek esan nahi du, oso tarte txikian, 10 urteko tartian, 1.200 biztanle irabazi ditugula. Hori da, 130, pentsazazue zenbateko diferentzia dan. Herrian konposizioa asko aldatu da.
esango nuke, daturi ikusita, harrigarria ez da ezagutza datuak eta jetxi izana, baizik eta hain gutxi jetxi izana. 180ko ezagutza geneukan 2001 eta oain 176an gaude. 4 puntuko aldia da, kontutan hartu behar da, 1996an 183an geundela. Alegia, jeiste hau ez da azken hamarkadari dagokilona bakarrik, aurretik ere bazeon jetxiera zera bat, datutan. Horrekin batea, datuak ez dizkitzu eta hor jarri, ze hori konplejoagoa da azaltzeko, baina kaleko erabilera orokorrean ere jeisten ari da, eta batez ere helduen artean gertatzen ari da hori. Gero emango izuet hori kontrastatzeko beste datu bat oso pozgarria dana, baina helduen artean nabarmen da joera beradakoa dala, eta behar bada datu deigarrienak dia etxeko hizkuntzari dagozkionak, etxean euskeraz egiten duten oriotarren portzentajea momentu hontan da 152koa. Momentu hontan esan nahet 2011an, azken datuak horiek ditugulako. 152, barkatu. 2001an portzentaje hori 160koa zen. Eta 86an berriz, ja denboran atzeago junda, 163. Horrek esan nahi du, azken 30 urteko epe hontan, 120 zenbat, txarra naizi, 21 puntu jetxi deula etxeko hizkuntza euskara duten horietarren portzentajea. Bestalde, eta datu hori osatzeko egin genuen azterketa bat 2014an LH4, LH5 eta LH6ko gurasoen arten, eta horrek erakusten zuen etxean, momentu hartan, adin hortako umeen etxeetan, berriro diote, munduko herri euskaldunenetako batean, gaztelania zaitzen zianak, gehiago zian, euskera zaizianak baino, etxeetan. Gaztelania zaizian familien 150, eta euskeraz 140. Gero beste 105 badago, beste hizkuntza batzutan aidana. Horion baitugu marrokiar komunitate sendo bat, Pakistandik ere jende desiente etorria, bueno, hor beste hizkuntza dezente hitz egiten dira horion. Baina 55, gaztelaniaz 40 euskera. Hori izan emantzigun datua 2014an egindako galdeketak. Eta, bueno, hori panorama hori marrazten da hemen. Egia da, euskara teknikari ja 30 urte pasata gero, bolaretan danak utzi eta arrantzale sartzeko gogoa ematen dula. Baina, bueno, honezki ozgea hortan hasiko, eta bukaeran emango izuet beste bigarren datu bat, esperantzarako ate hori irikitzen eta oraindik lanean segitzeko gogo hori piztutzen ditena, ezta? Bestalde, datu hauek, esan behar nahi dut baita ere, datu hauek, bilakaera hau, berantzko bilakaera nabarmen hau gertatu dala, euskaren alde egiteko gogo eta indar handia erakutsi duen herri batean. Ez da gertatu, hori otarri ez da baten inporta bere hizkuntza eta bertan goxo indue ipuineko ardilak bezala, ez da? Ez, horion euskaren aldeko jende mugimendu fuerte badago, ikastola orain dela 50 urte sortu zen, eskola publikoa izan zen lehenbizikoa D eredua sartzen Gipuzkoan, aldizkari bat dago, lehenbiziko olatuko Arrasate Press eta haien uberan sortutakoa, hau da hasiera xamarren, aspaldi, eta lan handia induna herrian euskaren sustapenean. Hori dana dago, eta hala ere datu hauek ematen azaltzen dira, ezta? Orduan, bueno, kontutan hartzeko modukoa iruditzen zait. Hala ere, panorama hauxe daukagu. Grisetik argira pasatzeko, esan berdet, desperantzako datu on bat ere badeula, hori joan, eta da, ez da horra saltzen, baino gazten
aurren eta gazteen erabilera, azkeneko urtetako neurketetan 85, 90 bueltan dabil. Hau da, Orioko gaztek eta aurrak, pareko ematen du gaina, bai umena eta bai gazteena oso portzentaje antzekoak ematen dute beti. Dabiltza 85-etik gora azkeneko lauzpabost urtetan, bueno, lehendikan ere bai beti gora datoz, baina azkeneko urte hauetan buelta hortan dabiltza. Orduan, bueno, pentsatu nahi dut horrek oinarri sendoa jartzen dula, hemendikan aurrea egoera hobetzeko. Eta, bueno, nik bintzat horrek ematen dit aurrea segitzeko gogua eta indarra. Eskerrik asko, Javier, zure azalpen argigarriengatik. Ez dakit zerbait gehitu nahi duzuen besteok Javierrek esandako horren harira. Bueno, miren, ingurugiro eraginaren azterketak egitera dagoeneko ohituak gara, bai? Egin barrekoak dira gaur egun. Generoaren, mugikortasunaren ikuspuntua ere lantzen, ari da bide bat egiten hirigintza, zuek ere baduzue gainera, miren, horretan esperientzia. Badirudi, hirigintza eredua aldatzen ari dela. Baina urte hauetan eragin linguistikoaz jabetzen alzineten, hirigintza arloko teknikariok eta jabetzen alzineten gai hau gertatzen ari zela eragin honetaz. Ez, baina ni plangintzan, ez naiz jardun plangintzan zuzenean, baina iruditzen zait, azken urtetan hirigintza burbuja ekonomiko hortan, sartuta geunduen momentu hortan, hirigintzaz behartaz ere ez dela arduratu. Neurri handi batean hor hartu dian erabaki asko politikoak izan dira, eta ekonomiak bultzatutakoak. Ingurumenaren azterketa bai sartu dela, ingurumen inpaktuak eta neurtu izan dira, eta lehen erakutsi zuten eskema hartan, ez dakit gehiegi entzuten da, edo, ondo da. Ingurumen inpaktuak bai neurtzen diala, eta lehen erakutsi zuten eskema hortan ikusten zen, ez da, ingurumena, ekonomia, bideragarritasun hori bai aztertu dela plangintzan, bai ere manda aurrera eta aurkitu du bere bidea. Baina zein da gizartean beharrak txertatzea bermatuko duen figura zein da? Ez dira iristen, horiek hirigintza plangintzan nahi dian bulego horietara, momentu horietan ez dira iristen. Iten dira estudio sozioekonomikoak, baina askotan, irakurtzen baldin badezu plan orokor bat, emaitzak diagnostikoa hartzen baldin badezu, pertsona hitza ez da inoiz agertzen. Agertzen baldin bada oso gutxitan da. Pertsona esaten nahi naiz ume, adindu, emakume, gure kasuan, ez dira agertzen. Beraz, behar horiek zeinek ere ematen ditu hirigintzako behar horietara. Ordan normala da gero ez eukitzea, euskera noski ez da ere iritsi. Egoera hortan dago, ez da. Ordan, galderak ez baldin baditugu iten, erantzunak ez dira etorriko hirigintzan aldetikan. Orduan, galderak iten dituztenak edo eskariak iten dituztenak bai dira, bai jarduera ekonomikoiek bultzatuko dituztenak. Orduan, gure herria zer izatea nahi dugu, da bihurtu, azkeneko urtetan zoritxarrez bihurtu da, saiatuko gehalik eta gehien eraikitzen, horrek emango digulako udalai, emango diolako etekin ekonomikoa, eta horrekin lortuko du kiroldegiak handitzia eta zenbait zerbitzu hobetzia. Baina nik uste dut eskuetatik juntzaiola erabat. Orain krisi garaian gaudela, ez da horrenbeste eraikitzen, guzti hau ikusi da ezin dula funtzionatzen jarraitu horrela, oain arduratuko, oain da momentua, zoritxarrez esaten dut, baina zorionez baita ere, bestelako gai guzti hauek ere sartzeko aukera daukagulako. Oain arte oso okupatuta ongea diru aiten, oain pixkat gizartia haber sartzen ditugun, bidezkotasuna eta bizigarritasun hori lehen esaten genduna, ez da? Horiek pixkatu uztartu eta gizartean ardatz hori indartu. Eskerrik asko. Beraz, krisi ekonomikoa zorraitetarako ere balio izan digu. Bueno, Imanol, ez dakit besteok ez, zorrai komentatzeko doko zuen, Mirenek esandako horren harira, jarraituko dugu. Zuek, Imanol, lehen ere azaldu duzu, aldagai sozioekonomiko eta demolinguistikoen arteko loturak aztertu dituzue, erdian, zenbait krisi ekonomiko, bizi izan ditugu, bizitzen ari gara, mugikortasunari aldatu da, ekonomia aldatu da, lehen ere, aipatzen aritu zara, baina zer nolako eragina izan dute guzti horiek
hezkuntza ohituretan, faktore horiek, aldagai horiek, lehengoaz gain behar bada zerbait gertatutakoari buruz gehitzeko. Ia, gu bagen aitona bat ilustre xamarra, basoan lan egitezun eta kalera etzen geisten, amona jutezen kalera, eta harek kontatzezun etxean, izan duzela garai bat, 100 urtean ezer aldatu etzena. Jakin behar da, gure txekoak eta bere senideak karlista amorratuak izan zirela, buru belarri ibili zirela handa hemen bazterrak nahasten eta ies egin behar izan zutela, ezta? Alegia, egon duzela garai bat, ezer aldatu etzena. Ez pentsatzeko moduak, ez gizarteko arauak, ez ekonomia eta ez da teknologia ere. Ezta? Eta orduan, baserritartzena, baserritar izaten jarrai zezakeen gurasoek erakutsitako praktikak mantenduz. Eta nolabait ere, ez dakit, ez nuke ez luzatu nahi eta ez dakizuen hori esaten hasi nahi da. Zer gertatu zaigu urte hauetan, da lehen horregatik esan dut, ez? 50 urtean guretzat gertatu dira, munduan gertatu diren guztiak gehi guri gertatu zaizkigunak. Eta ez bakarrik erregimen frankista baten amaiera, eta horrekin batera botere, arau, egitura batzuen aldaketa, horrekin batera 11 kontu etorri zaizkigu. Orduan, nolabait ere, gure aldaketak maila guztitakoa dira eta erabateko eragina dute aztergai dugun honetan, ez? Ez dakit nola esan. Eta aldaketa honek geografiarekin zerikusia erabatekoa du. Bai geografia fisikoarekin, bai sozialarekin, eta nolabait ere, eman dezagun lehen erabakiak hartzen zituenak orain ez dituela hartzen. Lehen, elkarrizketaren lehenengo hitza ematen zuenak edo azken ematen zuenak ja ez duela ematen. Lehen lana zegoen lekuan orain ez dagoela. Lehen balio zuten ikasketek orain ez dutela balio. Oraingo titulazio batzuk aurretik egon diren prestigio sozialeko marka guztiak gainditu dituztela. Pentsa, zenbatean, gure aitona bizi balitz, oraintxe 120 bat urte izango lituzke, eta pentsa zenbatean aldatu den mundu hori, ezta? Alegia, udalerri txikietako euskaldunez osatutako sare natural hoien mundua zenbateraino aldatu den. Eta nik uste horri buruz ari garela. Euskarak prozesu asko bizitu ditu, eta behar bada hiztun herri bezala ere gogoa eta egin barko genuke, behanik oraingoan ekarri nahiko nuke hori, hain zuzen ere udalerri euskaldunetara. Uler neurri ardieza egun, bestela gauza guziei buruz hitzen dezakegu, eta agian galdu perspektiba, ezta? Udalerri euskaldunetan zer gertatu da? Eta gertatu da, hain zuzen ere, erabateko aldaketa, mundu aldatu da, eta mundu aldatu izanak bakarrik, berez, eraginak erabatekoak ditu. Pentsa, udalerri euskaldunetara bizitzera joan diren gazte hauek guztiak, euskaldun petoak izan balira ere, eskolatuak, eta goi titulatuak, haien lexikoarekin eta sintaxiarekin bakarrik, euskara estandarra erabiltzen bakarrik, zer nolako etena gertatuko litzateken. Halako eten bat nun esan genezaken, agian bi zirkuito sozial zeudela herri txikienean ere. Ezta? Gainera gehitzen badiogu, hiztun hauek onenean ere, desberdin jantzi, desberdin mugitu, desberdin lan egin, desberdin hitz egin, eta gainera, ez dakit, ezagun gazteagoa direla, beste batzuk baino, aldaketa ere bateko da. Orduan, urte hauetan gertatu zaiguna, eta nik uste horren kontziente izan behar dugula, horregatik lehen esan dut, euskarari lotutako ekimen, aldarrikapen eta proiektuak oso lotuta daudela inertzia batzuri, ez txarrean, baizik eta aldarrikapen batzuri forma eman nahi izan diegu, baina bitartean mundua ere aldatu eginda. Eta aldaketa horretan, euskaldunak ere, euskaliztunak ere aldatu egin dira. Aldatu dira belaunaldia, aldatu dira beraz persona horien hautematea inguruari dagokionez, baloreak ere aldatu dira. Eta orduan, jar gaitezen ikusten, udalerri euskaldun batean, garai batean zegoen konpazidadea edo konpaktotasuna, hori auzoetako vitalidadea neurtzean da alako kontzeptuak erabiltzen dituzte, ezta? Arkitektuak gehiago dakizue horri buruz, konpazidadea edo konpaktotasuna eta alakoak harreman sozialetan, ekonomikoetan da bar, hori zegoena era bat desagertu da. Orduan, orain berriro asmatu behar dira arauak, berriro eratu behar dira jerarkiak,
berriro, behar bada, lagunarteak ere berriro osatu behar dira. Eta hor, hain zuzen ere, iraganak hori dakarkigu. Eta nik hori azpimarratuko nuke, bereziki, eta honekin amaitzen dut, aurrera begira zer positibo horretan lan egin ahal izateko. Iragana da, joan da, esango nuke gertatu den guztiarekin ere, nahiko ongi eutsi zaiola, baina, eta orain zer egin dezakegu hori hobetzeko, ezta? Horregatik gertatu den horretan ikusten daudela gakoak, edo bilatu beharko genituzkela gakoak geroan, baina hori geroko puntuetakoa da. Bueno, bai, egia da, gertatutakoak balio digu ikasteko, eta hortik ikasitako hori baliatzeko, aurrera begira jartzeko, eta hori egingo dugu orain, ezta, gertatutako hori, hortatik zer ikasi dugun, bai? Eskatuko dizuet azaltzeko bakoitzak bere jardun eremuan ari zarete, zuen estamentuetan lan ari zarete, bakoitzak, adibidez Javier, Euskara teknikari zaren aldetik, ze ikasgai izan duzu guzti honetatik, ez gertatutako guzti honetatik, zer ikasi duzu? Bueno, nik zentratu nahi nuke gaia gehiegi dispersioan sartu gabe, L azterketak ekarri gaitu hona eta pixkat horren inguruan jarru nahi nuke, ezta? L azterketa egiteko prozesu hori joan oso gustagarria izan da, nezako, oso bizkaitarrek ez ulertzeko eran esateko izan da motza, baina polita. Oso intensoa, trinkoa izan da, hilabete batean egin dugu zea, prozesu guztia hasita buka, eta egin dugu gaina, nire ustez, oso momentu prozesal egokian. Alegia, udalak hainbat aukera zituen mai gainean aztertzeko, oraindik erabakirik ez zuen hartu hoiei buruz, eta erabaki hori hartzen lagunduko dion, azterketa bat jarri diogu mai gainen. Ni uste hori ala egitea azierto bat izan dela, hori ondo indako lan bat izan dela. Ikusi dugu baita ere, ikasi dugu, ele egiteko erabili dugun tresna horrek baditula oraindikan fintzeko eta egokitzeko premia. Iruditzen zaitala ere, horrekin ez deula drama bat egin, hasi berria gea hontan, oso toki gutxitan egin dia ele azterketak oraindik, eta oso normala da, oraindikan utxunek antzematea tresnan, jungo da iskora zorrozten erabiliala, ezta? Tresna guztik bezala. Guk inditugu proposamen batzuko jeke hobetzeko, guk lantaldeak esan nahi dut, batez ere hortan ahitu dian teknikarik, Imanolek, Mirenek, Goizanek beak, eta datozenak, urrena gure atzetik iten dutenak, beste batzu proposatuko dituzte, eta, egingo jungo da hobetzen. Aurrendari ibiltzeak beti dakar zailtasun erantsi bat, eta guri tokatu zaigu, eta pozik egin dugu. Euskal baleazaleek ere ez zituzten aurreneko baleak errex harrapatuko, baina gero munduko honenak bihurtu zian hortan. Orduan, honek ere ingo du bere bidea. Ez dakit baliaren adibidea zerratik okurtu zaiten. Ikasi dut bestalde, hirigintza planak oso konplexuak diala, eta bestetik erresistentziak daudela hor LA bezalako elementu berriak sartzeko. Horioko hirigintza plana idazten ibili danetako batek, esaten zuen gero eta konplexuagoak diala plangintza urbanistikoaren tresnak, eta gaina oso modu sakabanatuan lantzen ziala. Oso sakabanak eta handia daola. Bateko ingurumen inpaktu egin behar da, besteko zarata mapa egin behar da, bestetik genero ikuspegia landu behar da, bestetik mugikortasuna, gero eragin linguistikoa, bihurtzen ari dira tresna oso konplexuak. Eta gaina, alor guzti horiek banabanan lantzen dira, aparte, eta batzutan, inkluso, proposamen kontraesankorrak egiten dituzte, batzuk eta bestek. Orduan, hor badago arazo bat, beak prozesu integratuago eta simpleago bat proposatzen zuen, eta segurazko ez du arazoik falta hortan, eta hori ere aztertu beharko da bere garaian, testu inguru zabalago batean. Irutzait, arrazoi faltik etzula, esaten zuen hortan.
Gero beste gauza bat ikusi deuna da baita ere, neurri zuzentzaileen proposamenak gehiago landu behar ditugula. Guk elean proposatu ditugun neurri zuzentzaile asko oso orokorrak dira, eta euskararen sustapenari dagozkionak dira, asko eta asko ja dagoeneko martxan daudenak, edo martxan jartzeko asmotan daudenak. Hirigintzarekin zuzenean lotutako neurri zuzentzaileak ez zaizkigu asko ere okurritzen, eta hor badago utxune bat, nik uste osatu beharko dana denborarekin. Segurazko hori hemendikan aurre egiten dian eletan hobetuko da. Orokorren guri eleak balio izan digu harremanetan jartzeko bi departamentu, oso normalean eguneroko udaleko martxan oso aparte ibiltzen dianak. Normalean guk hirigintza departamentuarekin harremana izaten dugu dokumentu batzuen itzulpena dala eta ez dala, hau itzuli berdiazu bilarko, baino bestela beren eguneroko jardunean ez dugu bat ere parte hartzen, orduan niretzako oso aberasgarria izan da, ikustea barrutik nola ze kezka dauden hor, nola ikuste dituzten gauzak. Eta esango nuke behentzako ere aberasgarria izan dela, gure udal arkitektua adibidez, gaur ezin izan dugu honea etorri, baino hasieran nahiko eszeptikoa zan elearen kontuarekin, ez zuen garbi ikusten, benetan hori egitearen konbenientzia eta, esan dezagun kausarako irabazi genula. Bukaeran ikusten zuen eta oso valorazio positiboa inez bukatu du. Gero kontua dago aipatzea meziuna, eta da guk elea indeula udalak ala erabakita eta ez legiak behartuta, edo lege baten ondorioz guk planteatu zanen erabaki zane egitea, esan behar da baita ere, diputazioak diruz lagundutako lan bate izan zala, da beraz horrek erabakia hartzea asko errezten du, jakina, eta baino ez da izan lege agindu baten ondorioz nolabait, nolan ere, garrantzizkoa da, gukindako ebaluazio hori mai gainean egon dala erabakiak hartu dian garaian, eta naiz eta ez izan legez eta arauz indar formalik, horre onda, beste dokumentuekin batera, erabakiak hartu behar izan dianen, hau ere kontutan hartu dute, eta hartzen ari dira, oraindik ez da prozesua bukatuta. Orduan, irutze zaite hori baloratzekoa dela. Da, eragin linguistikoaren ebaluazioari, heldu diozu, zuzenean, denok bidea egiten ari gara, denok ikasten ari gara, eta, dentzako ikasgaia da, egia zan, mirenentzako, zer esanik ez. Miren, zuko Egorioko elearen ebaluazio lantaldean egon zara, esperientzia berria izan da zuretzat, hasieran ere aipatu duzu. Suposatzen dut, hasieran ere gainera esan duzu, uste batzuk izango zenituela. Hasieran zenituen ideia horiek, baten egin aldute, oraingoekin, zer da ikasi duzuna, bide honetan? Javierrek esan duenari helduta, zeharkakotasunetik lan eginda asko ikasten dela beti. Eta orduan oso garrantzitsua izan da adibidez, lantalde hori bilera guztietan mantendu izana. Bai Javier eta Pilar bilera guztietan egon dira, 3 orduko bilerak zian, eta zalantza bat gendun momentuan, edo sortzen zen momentuan, guztiok gendenan, guztiok genitun datuak, eta gai ginean elkarlanean aritzeko eta momentuan erantzuna emateko galdera askori, bestela bilera tartetan konpontzen genitun. Baina zeharkakotasunetik lan egite hori oso aberasgarria izan da. Ikusteko, hirigintzak lehen esan duten bezala, pixkat errepikatu ingo naiz, baina oso konplexuak bihurtu dira hirigintza planeamenduko dokumentu hauek, baina hirigintzak sortzen eragiten dio horren beste arlori ezin ditugula albo batea utzi. Alperrikan gabiltza gero esaten ze gertatu da honekin eta bestiakin, ez baditugu hasieratik eduki behar ditugu kontuan. Hasieratik eduki behar ditugu hor. Igual lan egiteko moduak aldatu behar du, edo langintza dokumentu hori idazteko momentuak desberdina izan behar du, momentuak edo moduak desberdina izan behar du. Baina nik zalantzarik ez daukat, hemendikan urte batzutara arlo guzti horiek lantzen jarraituko dugula, bai ingurumen alde batetik, generoa, euskera, mugikortasuna modu batean alabestian sartuta da, ja onartzen dugu mugikortasun
jasangarria sartzen dugu momentutikan, horrek eragiten die errepidiei, espaloiei, beraz, plangintzan agertu behar du. Bueno, gainontzeko gaiak ere agertu behar dute, azken finean, espazio publikoak ez daukate formula bat, nondik sartu behar ditugu. Baina espazio publiko horietan gertatzen dira, elkarbizitza hortxe gertatzen da. Orduan, elkarbizitza hori euskeraz gertatzen baldin bada arnasgunetan, edo hori da bultzatu nahi duguna, eta elkarbizitza beti ere positiboa izango da hiritarrentzat, hori nolabait agertu behar da, horren beharrak, edo herriak nolabait tresna bat behar du ezartzeko nolakoak izango dian leku horiek, ez da? Nolako herria nahi dugun, ez da zenbat etxe bizitza gehiago ingo ditugun, edo zenbat industrialde gehiago batuko ditugun, zenbat metro karratu gehiago jarrituko ditugun industrialderako, edo jarduera ekonomikoetarako, baizik eta zer gehiago, nola uztartuko da herria, ez da? Orduan, auzoak izan ditugunean, auzoak hirigunetikan oso urruti, orduan ondo etortze zitzaigulako, horrek sortu ditu, arazo handiak sortu ditu. Getoak sortu dialako, bai ekonomikoak edo besterik gabe, ez daudelako ondo elkartuta, horrek arazoak sortzen ditu herrian. Horrek aurre ikusi nitzaken, bai, segurazki bai, baina ez ginen hortan pentsatzen jardun. Ez genituelako parametroiek neurtzen, parametro batzuk neurtzen ditugu eta beste batzuk ez. Orduan, pixkanaka, jungo gea parametro gehiago gehitzen irigintzara, horrek ez du esan nahi dokumentuak gero eta potologoa izango danik, baizik eta aterriki baten azpian, bakoitzak bere lanak egin beharko ditula, ez da? Helburuak ezarri eta gero arlo bakoitzak, euskerak, irigintzak, gizarte zerbitzuak, mugikortasun sailak, bakoitzak bere lana egin beharko du, baina aterki horrepean helburu berdinekin eta leku berdinera iristeko asmoakin, ez da? Ez dakit erantzun dut. Imanol, zurekin jarraituko dugu. Eragin linguistikoaren ebaluazioan zuzenean lanean ez, baina bai esperientzia bat duzu, aldagai sozioekonomikoak eta aztertzen, gainera Euskal Euskaldunei begirako pare bat azterketa ere egin dituzu. Mirenek ere aipatu ditu hainbat kontu, behar bada interesgarriak direnak. Ikuspegi sozioekonomiko batetik zein izango dugu dela ikasgaia? Olako galderak egitean, askotan ez du jakitenik datuak eta iritzia bereizten. Eta ezagutzen hau zuena jakingo duzue, noiz ari naizen tar, eta noiz ari naizen zerbait zehatza esaten, ezta? Nolabait ere bilduz esaten ari naizena, ni ustez ondorio, nik esango nuken lehenengoetako bada, emango nuken lehen ondorioetako bada, nolabait merkataritzarekin gertatzen den antzeko fenomeno bat daukagula. Hau da, zergatik merkataritza txikia ixten da eta azalera handiak gora egiten dute, ezta? Antzeko zer bada, leialtasun hori zergatik aldatzen da, bezeroa zergatik uzten dio hemen erosteari eta hasten da han erosten, ezta? Ja, erantzuna pentsatzen ari zarete eta zuek gehienok deburan daukazuen erantzuna neukanik, baina gaiari buelta batzuk emanez garbi dago eta hori euren azterketek diote, ezta? Hain zuzen ere, merkatarilgune handiak bidean daudelako. Gure bizitzaren bidean daudelako. Eta orduan, hiztun natural batek, euskaraz naturaltasunez egiten duena, berezik erabaki behar izan ez duelako, kontestu sozioekonomikoak jartzen dizkion erronken aurrean, bidean topatzen duenari erantzutean dio, eta bereziki topatzen badu gaztelera, gaztelera erabiltzen du. Bai? Orduan, lehenengo kontzeptua lehenengo ideia hori azpimarratuko nuke, ezta? Bigarrena, gauza badela, identitatea, nolabait ere hemen, hain zuzen ere, aztertu ditugun datuak zensuan herritarrek aitortutako datuak direlako, eta orduan, gauza badela, identitatea aitortua, eta beste badela praxia, ezta? Eta nolabait ere, lehen azpimarratzen banuen transizio aldia behin eta berriro, da hain zuzen ere, pasagarelako nolabait ere, identitatea aitortzetik modu reaktibo batean, identitatea normaltasunez bizitzera gure diskursoan. Baina praxiak, esaten nuen bezala, bidean egiten jungaren praxiak, bideak jarri digu. Ezta? Bideak jarri digu, bai lanerako orduan, bai kalera parkera ateratzen garenean topatzen dugun gure lagun hori, edo komunitateko bizilagun berriarekin gaudelako, edo guraso taldeko
guraso berri horrekin topo egiten dugu. Beraz, bidean jartzen du, eta beraz, horri ere, bidean zer topatzen dugun horri garrantzia eman behar zaiola. Hirugarrena, integraltasuna. Ez da ezer berria, baina azkenean, hizkuntza kultura dela, eta herri bat kultura dela, baina ez dela ekonomia esaten, hemen ez dut hori esplikatu berri, baina bete-betean, ez du gehiago balio esateak, euskara kulturaren eremuan, eta euskara hizkuntza personak dira, aktibitateak dira, elkar elikatzen dute, eragin dezakegun norabide batean edo bestean, baina norabideak edo eraginak ez dira neutroak, ezta? Integraltasun hori, izaera sistemiko hori, ekonomia eta gizarte gertaerei lotua oso kontuan izan behar dugu. Bereziki, non eta naturaltasunean euskaraz bizitu diren eremu hauetan. Beste arnasgune batzuk ere jarri ditzakegu, ezta? Languneak edo aisialdiguneak, hauetan ere bai, ezta? Hirugarrena, luzera eragiten dutela. Hau erraustegiak bezala da, ezta? 30 urtera agertzen dira afekzioak, ezta? Orduan, inoiz erabaki izanean etxebizitza poligono bat egitea, ez egitea eta beste, orduan etorritako biztanleen herriratze prozesuak bide bat izan du, gero seme-alabak egin dituzte, kontxo, baina seme-alaba horiek euskaraz eskolatu ditugu, baina etxean gazteleraz ari dira. Eta izan dezatela gainera etxeko aro zoriontsu bat bere gazteleran, baina luzera ikusten ditugu gero arauen aldaketak, pauta aldaketa horiek, ezta? Hasten direnean, sare sozialak eraikitzen, harremanak eraikitzen, hierarkiak eraikitzen, ezta? Guraso elkarteko lehendakaria euskaraz ez dakien persona prestu bat izatera iristen den momentu horretan esate baterako, ez daki euskaraz, baina ze euskaltzalea den, baina zuzen ere, berbada, ez alako gertaera kate batean, urteen poderioz datozen gauzak, ezta? Bosgarrena, giza faktorea dela azkenean hor azpian dagoena, eta nik uste gai honetan, soziolinguistikaz, soziologoek asko hitz egin dute, matematikariak ere tartean ibili dira, eta hizkuntza politikaren ikuspegiti politikariak ere ibili dira, euskaltzaleak ere bai, sentimenduarekin eta politikarekin, baina giza faktorearen erdian hor psikologia eta antropologiak ze eginkizun duten, behar bada, bai diseinuak egiterakoan, eta bai prozesuak aztertzerakoan, eta bereziki prozesuetan eragiterakoan, ezta? Faktore horiek, kontuan hartu behar direla, ezta? Ikasgai zera honetan, ez? Zen zuzen ere, giza faktorea, lanarekiko harremana, edo, pentsa, jar gaitezen, euskara trakets jakin, ikasteko aukera aski izan ez duelako, eta udalerri euskaldun batera iritsi den hori, galdetu aldigu gure buruari nola ikusi gaituen. Ze guk euskaldun eta euskaltzale bezala ikusten dugu datorrenat ez dakiena. Baina gure bidean joan dadin, pentsatu beharko genuke gu ere nola ikusi gaitun eta nola egin diogun harrera hori. Eta ziur gehienetan abegikorra izan dela, baina behar bada hor egon dira beste aldagai batzuk abegikortasun horretan, eta beti horri helduta, beste modu batera egin zitezkenak, ezta? Berdin zait etorreraz ari garen, berdin zait elkarte bateko bazkidetzaz ari garen, berdin zait eskolako kurrikulunaren gaineko xetasunak eztabaidatzen ari garen. Hala, hiztun orok bere komunitatearekin duena, eta kasu honetan euskararik ez dakienaren buruan jarrita, ezta? Ez zuzen ere diot, harrera prozesu horietan, pentsatu beharko genukela ez bakarrik nola jokatu behar euskaldunek, ez? Pentsatu beharko genuke ere nola ikusten gaituzten, eta beraz, hor nola eragin. Beraz, giza faktorearen garrantzia, maila guztietan, eta gero, azkena, eta oso ekonomikoa gainera, utzikeria, hau da, dirua nagusi izan den momentuan, eragin ingurugiroarekiko afekzioarena sartu da, nola bat ere, baina, hizkuntzarena, deno genekien horrek bazeukala eragin bat, eta etxe bizitza poligono bat eraikitzeak badakarrela aldaketa bat, baina, utzi ez. Orduan nola baitere hor, badagoela alako banalizazio bat, eta beraz, guk euskarari sekulako garrantzia ematen diogu, baina euskarak oraindik irabazteko dauka bere pisua, eguneroko bizitza horretan, ekonomiarena, praxi horrena, irabazteko dauka. Eta beraz, sentimentutik aratago, ze hemen ez da egon euskararen kontrakorik, ez dago.
Orduan, nik azken ideia hori, ezta? Nolabait ere, euskarari balio erlatibo hori, euskarari minik eman nahi etziotenen aldetik, hor egon da. Ez dakit, 6 ideia horiek zerbait beste modu batera esateagatik. Oso ondo, klabe interesgarriak eman dituzue. Eta horrera begira jarriko gara orain, zeri erreparatu behar diogun, bai, izango dugu, hurrengo urteetan. Javier, berriro zurekin hasiko naiz, tanda honekin bukatuko dugu, eta gero ja zuentzako izango da tartea, galderak egiteko tartea irekiko dugu. Irigintzari, udalerri euskaldunetan zure ustez zeri erreparatu behar zaio, Javier, euskalduntasunari eusteko, hurrengo urteetan? Zan duzu ez, bilakaera bat, gertatu da, beranzkoa, aldi berean indarba badago, aurrera begira zeri erreparatu behar zaio? Bai, milioiaren galdera, ez da? Azteko eta eleaz eta aiganez garbi ikusten detena da elearen aipamena egiteko eta gehoia beste gauza batutera pasako naiz, baina eleren kontuakin garbi ikusten dut oraindik babes juridikoa falta dula, ezta? Guk egin dugu borondate hutsez ele azterketa, baina horrek ean berdu araututa. Orain neurri batean hori badator, udal legeak aipatzen dulako udalerri euskaldunetan egingo dela, euskerazko bersioak dio hori, gero arratsaldean esplikatuko du ni baino beto Inigo Urrutiak kontu hori, eta horrek udallegeak eskatzen du baita ere elearen aipamena egiteaz aparte udalerri euskaldunak eta aipatzen ditu, baino ez ditu definitzen. Orduan udalerri euskaldunak geroko udallegearen garapenean definitu egin beharko dira, ze konsideratzen du zer da herri euskaldun bat, ez da? Biztanleen 180 dakienen euskeraz, 185, 175, hori legeak ez du aipamena egiten du, baina ez du zehazten, eta garapenean zehaztu beharko du, eta iruditzen zaite, behin hori definituta, hor bide bat iriki beharko litzatekela, lehen hasieran esan detena egiteko, alegia, trataera berezia emateko, herri euskaldun hauei, aspalditik, uema esaten aidana, eta euskaltzale asko esan izan deguna, ez da? Baina bat zere uemak defenditu du hori bere historikoki, ez da? Eta iruditzen zait hori nahita nahizkoa dala. Herri horietan, udalerri euskaldun horietan, nahita nahiez hizkuntza politika ausartagoak bultzatu behar diala, oain artekoak baino. Garbi dauna da, oain arte, alegia, emaitza desberdina lortu nahi baldin badegu ezin degula segitu oain egin deguna egiten, emaitza ez talako aldatuko, ez da, saiatu beritugu gauza berriak, eta saiatu beritugu gauza berri, nire ustez, ausartagoak, eman ditugu pauso batzuk aurreago. Eta hori jakina, naiz hori politikoen esparrukoa dan, baina oso importantea litzake, adostasun politiko aldan eta hundienakin egitea. Politikoi dagokile, baina guri dagokigu politikoi hori eskatzea. Zentzuzkoa da eta inberrekoa hori eskatzea politikoi adostasun batera iritsi daitezen gauza hauek eztabaida sektariotik eta parteidistatik ateratzeko. Orduan, neurri ausartago horiek zein izan behar duen, nik uste batez ere, izendatu nitzake batzuk, baina ez dakit, batez ere dia bermatzea herri euskaldun hauetan zerbitzuak euskeraz emango diala, eta itzulpen bidez bermatuko diala jendearen hizkuntza eskubideak, laneko hizkuntza lehen etxila administrazioan beti euskera izango dela, bestetik euskera ikastea doan izatea hori aspaldiko eskari bada Euskal Herri osorako, baina nunbaiten baldin badauka zentzua hori herri euskaldun hauetan da, eta behar bada diru finantzia bidea baldin bada arazoa, eta normalen hori izaten da, herri euskaldunetatik hasi daiteke hori, ez da.
lan mundua euskalduntzea bideratutako programa indartsuak jarri berdia abian, eta ni uste hori abiatzeko ere herri euskaldunak diala toki egokiena, hori, bueno, oain egunero ikusten dugun gai bada hau, Patxiza ezek ekarri zuen eztabaida hori jendartera, eta irutze zait, nun baiten baldin badauka zentzua alako plantamendu batek, dala, herri euskaldunetan, nun gaina posible izango den hori epe ez luzeegi batean lortzea, ez da? Hor, behintzat, aukera hori egin behar da. Eta ja gai polemikotara sartuta edo, ez zait iruditzen astakeri balditzakenik eskatzea udaletan zinegotziek hizkuntz maila jakin bat bete dezaten bere lana egin ahal izateko, ez dakit zehaztu beharko litzake, ez da, B1, B2 eskatu behar dan, baina gutxienez euskerazko jarduna ez oztopatzeko udalerri euskaldun hauetan, zehoain bestela gaude egoera batean nun nahikoa da zinegotzi bat euskeraz ez dakiena sartzea udaletxe euskaldun batean, eta eskubide guztiak bereak ditunez, eta gaizki iruditzen ala izatea, baina oztopatzen du gu guztion lana. Eta nik uste hori konpondu beharreko arazo bat degula. Orduan, bueno, olentzeron gutuna bezala luzaik zerrenda hau, baina funtsezko idea iruditzen zaitena da aparteko hizkuntza politika bat sor zaiela arnasgunei. Eraginkorra eta ausarta. Eta iruditzen zait gaina gauza importante bat daukagula alde, eta da herri euskaldun hauetan herritarrak horren alde ditugula. Herritar gehienak ados egongo dira hizkuntz politika ausartagoak aplikatzeko gure herritan. Nik uste posible dela eta gaina beharrezkoa. Gaur egungo prekarietateari aurre egiteko gauza berri batzuk behintzat saiatu behar ditugula. Gero, dakinak daki, hizkuntza politika horiek, politika ausartago horiek aplikatzeko normalizazio legiak eguneratu berdian, edo dauzkagunekin nahikoa dan, egia da, gero arratsaldean Inigo Urrutiak azalduko du, baina nik uste udallegeak bide oso interesanteak irekitzen ditula. Eta baina nola nahire herri euskaldunetan ikusten beharrezkoa deula lege babes gehiago, orain arteko dinamika galgarri hauetatik atera eta garapen iraunkorra, modu iraunkorrean garatu ahal izateko. Terminologia punte batekin bukatzeko, iruditzen zait hori Inigo Urrutiak ere esate zigun lenguan, da erabat ados nago, babestu, arnasgunea babestu eta zaindu, eta baino iruditzen zait egokiagoa dela modu iraunkorrean garatu edo erabiltzea arnasgune ez aigeanean. Iruditzen zait arnasguneak garatu inbertugu, ez dugu arnasguneen garapena oztopatu behar, inork ez du nahi hori, herritarrek ez dute nahi, da nik uste euskalgintzako agentek ere ez degula hori nahi. Orduan, askotan ematen du, babestu eta zaindu eta erabiltzen ditugunen aigeala, bueno, ez errez aldatu eta behortan mantendu, eta hori ere ez da, herrik hori jo garatu behar du, baina garatu behar du modu iraunkorrean, eta izan dadin, oain arte izan dana, herri euskaldun bat, referente izan daitekena beste Euskal Herriko, beste herritarako. Eskerrik asko, Javier. Hainbat neurri aipatu dituzu, hizkuntzari lotutakoak hainbat, bukaeran garapen iraunkorra ere aipatu duzu. Miren, garapen iraunkorra, hirigintzari lotuta. Zura buruz, hirigintzari dagokionez, zeri erreparatu behar zaiola iruditzen zaizu udalerri euskaldunetan, euskalduntasun horri eusteko? Ez dakit balio dune metafora irudi honek, baina honi hasieran eleai buruz eta gai honi buruz irakurtzen hasi nintzanean, arnasgunean kontzeptu horrekin, esaten nuen, arnasguneak babestu behar ditugun horrekin, ez dut egun babintzat burbuja bat sortuko, ze burbuja hori sortzen baldin badugu bertan ito ingo gea. Orduan, arnasguneak arnas hartu behar du beraz, elkar bizitza hori sortuen behar da, inguruakin eta modu iraunkorrian eitea,
guztion lana da. Nola lortzen duzu iraunkortasun hori ja beste kontu da, ez da? Herri bakoitzak bere testuingurua dauka, bere egoera eta bere borrokak ditu egunero, baina bai iruditzen zait pixkat orain ekonomia moteldu da nontan, ia pixkanaka abiadura hori moteldu degun hortan, lortzen dugun iraunkortasun horri eduztia modu jarraian, ez dakit nola esplika, baina adibide bat erabiltzen duguna bizitza aktiboan kontu honekin, eta arkitektuak garen ez, eta bizimodu aktiboa lortzeko ez herri batian, eraikin batian, eraikin moderno hauek ikuste ditugunak azken urtetan eraiki dian askok, astensoriak eskaintzen dizkigute. Eta adibidez Tabakalerara jun, oain eraikin hortan induten obra hori eta gero, kriston eskaira darra da. Eskaira horrek merezi du beha bakarrik oso ederra da, zabala da, eta aukera asko ematen ditu. Aldiz, orain indartu dituzte, goiko pisuetarako iristeko indartu dituzte astensoriak, igogailuak, ezta? Igogailu pila bat jarri dituzte. Ordan jende asko lehenengo asteburuan iriki zutenean, zuzenean igogailu hartu eta goraino jutezan. Polita zanean, eskaira horretatik anigo, goraino, azkeneko pisuraino ezintzan, goiko azkeneko tramori, eskaira txiki batetik egiten da, ezta? Baina, ze aukera ematen dizkizun, eskaira horrek, ezta? Ordan, ikustet, pixkat dela, elkar bizitza hori, bakoitza bilatu behar deu modua hori sustatzekoa. Eta euskeraz izango baldin bada, hobeto, baina irigintzatikan ez dakit zen neurri hartu daitezken. Nik hemen aztertu ditugun kontuekin eta aztertu ditugun gaiak pixkat dira, guk genero aldetikan eta hartu ditugunak. Ez da, pertsonen bizitza baloratu herrian, pertsonak herrian egon daitezen, alik eta denbora gehien egon daitezen espazio publikoan, alik eta harreman gehiago egon daitezen, eta denbora horiek luzatu, eta horretan saiatzea lan egiten, ez da? Eta noski arnazguneetan hori euskeraz emango da batez ere, ordan guk hortikan pentsatzen dugu datorrela bidea gure ekarpena. Arratzaldean, nerru zentzaile buruz arituko gara, eta behar bada argigarriak izango zaizkizu zerbait gehiago ikasteko. Imanol, zurekin bukatuko dut, zure txanda eman aurretik, urrengo hamarkadari begira, nola ikusten duzu hirigintza, gizartea eta ekonomiaren arteko uztardura udalerri euskaldunetan. Nola ikusten duzu, etorkizun hori euskalduntasunari eusteko? Esan beharreko behar bada, ja esan da dauzkat, bai saioan eta bai jardun hauetan, baina lehenengo goza, Nikola txantxa bat eginez, baina, egon zineten Antonella Brogliaren saioan, prospektorearen saioan, zuetako batzuk, aldundiaren jardunaldietan, nik ez dut alako predikziorik egingo teknologia eta giza joerei lotuta, baina, uste dut dake zer egin horri begiratzea lehenik zer datorren ikusita, ez da? Eta azpimarratzekotan elementu batzuk bizkor, alde batetik udalerri euskaldunetan gertatuko dena, jada gertatzen ari da, eta oraindik jarraituko du gertatzen, da bertako aktibitate ekonomiko zaharraren gainbehera bat. Horrek zuzenean dakarren elementuetako bada, orain herrian bertan bizi eta lan egiten duen adineko jende baten belaunaldi oso bat, langabeziara pasa daitekela, edo beste lanbide batzun bila joan Euskalo nora. Eta hori, aurreko urtetan, Tolosaldean da bizizaretenok eta langabezia hazkunde basatienak proportzioetan, ezkopurutan, proportzioetan, hain zuzen ere udalerri euskaldunetan gertatu dira urte hauetan. Tailer mekaniko bat iztea, askizelako langabezia hirukoizteko. Orduan, alde batetik, beraz, badugu, ez da krisiaren hirugarren olatu bat etorreko da oraindik ere eragina izango duena enpresa mota horretan eta presentzia garrantzitsua duena gainera udalerri euskaldunetan. Eta udalerri euskaldun hauetako asko ez daude prestatuak beste ekonomia olatu baterako. Beraz, hor, efektu horrek ekarriko duena bestea beste da, nolabait ere jerarkiak aldatu egingo direla. Eta orain, industrian lanean soldata on batekin eta nolabait ere prestigio batekin dabilen jende asko, lanak izango dituela, lanak izango duela atzea berriro lan merkatura
sartzeko, ez? Eta beraz etorriko diren herritar berriak gainera izan daitezkela asko eta asko enplegu batekin eta gaina enplegu egonkor batekin, garai berri dagokiena. Bigarren elementu horri lotuta, nolabait ere mugikortasunari oso lotuta, joan etorri hori, jende oso desberdinarena, esate baterako, etor daitekena beste kontinente batetik eta gurekin egon, eta agian gero Frantziara bizitzera joan, mugako eskualdetan bizitzareten baizu zer den hori, olako joan etorriak ere ugaritu egingo dira, eta kontraste handiko egoerak sortuko dituzte, aberasgarriak, egin handi batean, baina hizkuntza praxiei begira ere, euskaldunak behartuko dituztenak egokitzera, ezta? Era berean ere, lehen esaten nuen, ez? Etxe bizitza hazkundea gelditu egingo da, baina oraindik ere eraikitzen ari da, beraz horrek ere oraindik eragingo du jendearen mugikortasun bat, eta neurri batean espero dut, Miranek esandakoaren bidetik eta kontzeptu ekologikoago bat egongo dela hirigintzaren inguruan, eta beraz herritarrek gehiago topo egingo dutela kalean. Topo egiteak dituen, lehen aipatu dugun bezala, aukera eta eragin guztiekin, ezta? Zahartzeare lotuko nioke honi, zahartze maila handi bat, eta oso nabarmena gainera udalerri euskaldunetako hiztun euskaldunenen artean. Lehen ikusi dugu, inpaktuetako bat hori izan dela. Beraz, hazkundea gelditu egingo da, baina joerak oraindik jarraitu egingo du. Joera jarraituko du, hiztun euskarazko ohitura errotuta ez duten hiztun horiek gero eta alduago izango direlako, eta beraz gero eta eragin gehiago bere inguruan. Beraz, inguru horretan zer egin? Nik bintzat, lehen aipatu ditut, baina harrerari garrantzia berezi emango nuke, harrera azkenean bi ikuspegitatik, bai teknika ikuspegitik nola egiten da harrera. Nola prestatzen dituzu udalerri euskaldunak egoera horretan bizitzeko, eta nola prestatzen dituzu datozenak, edo datozenean nola hitz egiten diezu. Nola azaltzen diezu, nola lortzen duzu zure bidera ekartzea eta gainera zoriontsu izatea. Orduan, elementu hori bai teknika ikuspegitik eta baita baliabide ikuspegi batetik ere, zain zuzen ere udalerri txikienetan baliabide gutxien dagoen lekutan, eta Euskal Herrian, evidentemente, zorpetuenak, udalerri txikiak dira, zorpetuenak, eta datuak hor dituzuen izan ezkero, hor nola egiten da, baliabideak beharko dira. Baliabide, ezakitez, giza baliabideak eta bestelakoak. Beraz, hor, harrerari garrantzia berezi bat emango nioke ikuspegi tekniko horretatik. Gero, gazteak, lehen aipatzen nuen, euskararako joera errestasunik ez dute, baina euskaldun, euskaltzale eta sentitzen diren horien seme-alabak sozializatzen direnean, horiekin ere lan bat egin beharko da. Bereziki etxeko hizkuntzen jerarkia hori kalera joan ez dadin. Eta esperientziaz behintzat neoni ikusten ari naiz, ez dela ala gertatzen ari. Hizkuntza, ohitura eta jerarkia berriak ezartzen ari direla halako gazte taldetan. Beraz hor, esate baterako badago aztergai interesgarri bat. Errotan ura pasa egiten da, eta pasatako urak ez du errotan mugitzen, baina egindakoak gero ekartzen ditu sokak. Eta horietako bat da, aipatzen nuen, beraz hor guztut gazteekin badagoela lan interesgarri bat egiteko, ezta? Jarduera ekonomikoetan ere, bai, eta lehen aipatzen genuen jarduera endogenoak sustatzearen garrantzia, jarduera endogenoak, alegia bertako jendeari eta bertako trebetasunei lotutakoak, hain zuzen ere gainera inguruarekin ere beti ere abegikorragoa direnak, beraz, jendeari eutsi eta harremanak indartzeko modu gisa, ezta? Eta talentua erakartzea, lehen ere atera da hori, eta talentua erakartzeak ere, eta euskarazko talentua erakartzeak, bere biziko eragina izan dezake, ezta? Guzti honetan gainera, alde batetikan ez derak, ezta? Bai Patxik, IMH-en ere, Asmaolaren inguruan ere, Fermin Lazkanok ere, joan den urteko jardunaldietan, maiz aipatzen zuen, softwareak ze eragina zeukan, ezta? Enpresa baten barruan, hizkuntzarekiko kontaktu horretan, ezta? Eta kuantifikatuta ematen zigun langile batek bere mintzakideekin zenbaterainoko interakzioa zeukan eta euskaraz ala gazteleraz ari ziren sistemekin zenbatek bat neurtuta zeukan eta hor aizekin batera antolatuko jardunaldi haietan Elgoibarko IMH-en eta nik uste dut hor nolabait ere esaten nuen hori ez jarduera endogenoak eta talentua erakartzeari oso lotuta, ezta? Eta horraino, esperoko nuke, azken zera bezala, ikuspegi politikotik aldaketa garaian gaude, eta aldaketa horrek oso
litekena dela zentralismo are gordinago batek hartzea, eta beraz erreakzio bat ere egotea denon aldetik, euskara dakitenen eta ez dakitenen aldetik gurearen defensan, ezta? Baina hori ikusiko dugu. Eskerrik asko, Imanol. Pentsatzen gauden ordu terdi asko izango zela, bai inguru baterako, baina ikusi dugu ez dela horrela izan. Zuei emango dizuet orain hitza, galderak egiteko tartea irekiko dugu. Mikelek zegin nahi du. Dena dela eginkizuntxo bat eskatu nahi dizuet, bukaeran egiteko, txio bat pentsatzen baldin baduzue zuetako bakoitzak, guzti hau laburbiltzeko, ia animatzen zareten. Bai, nik penaz da Dolores atxaldeko saiora ez daukaz gelditzek, eta horretik kontu batzuk epatu nahi dituzke Bazkari pasaren aldein baino lehena. Lehenengo da, goizeko irekieratik gelditu zean arantzatxo bat, eta da, aipatu dut, nola hemen lan bikaina indan, eta nola azkarrin da lan, eta lortu dut emaitza batzuk, eta horrez batzuk indian. Usted bidezkoa, gizalezkoa dela itortzea, eindako lan hortan, sustatzaileen nagusi izan zen ere aurreko zigor etxeburua, hori uste zor niela, zigor. Arantza hori helditu zaiak eta, ekitatu diat. Bat, bigarrena, susta eman dit Javierrek, esan duen, aipatu duen, publiko induen, nola Orioko LA aldundia finanziatu zuen, horretek ingen duen, eta horrela ondo zula eta bai, baina, por si acaso, eta nire lankideak ere atzean daude, eta dano saltoa joko zuten. Oainik ere ez dago barra libre esateko, udalak apuntatu daitezela da nagelean zerrendan, eta ez da organizatuko duzu zer, baina ordena bizka beharko belebideak ez dilako mugatu, bezpare. Eta gero bi puntutxo aurrera begira, neurri zuten zailean, neurri batean L-ren hemendik aurrerako bidea zarituko zaita txalden, eta hor, nire uste L-ri komeni zaiola, bi gauza nire ustez oso garrantzitsuak bat, profesional ezberdinen tresna bihurtu dira. Ez dira izan euskara teknikarien tresna. Izan dira irabazi berritu soziologoak, arkitektoak, hirigintzako teknikariak eta bestelako guztiak. Eta hauek profesionaltasunetik abiatuta, beste zenbait gauza egite dituzten bezala, arkitekto batez zaindu behar du, erekin batez erortzea, eta hortako behar du ingenieria behar du, beharko ditu laguntzak. Arkitekto batek edo hirigintza teknikari batek zaindu behar du ingurunea ez ondatzea. Ingurune berdin, ingurune fisikoa naturala edo ingurune kulturala, eta hizkuntzarena. Lortu behar dugu hori, eta hortan nik uste jardunaldi hauen erakunde sustatzaileok badaukagula hortan ardura. Lana beharko dugu elkargoekin eta barrekin gai hau transmititzeko. Asumitu ezaten, ez da gurea izan gu lagunduko digu, eta Javier jongo zaio, Pilarri jongo zaio, berdon guztietan laguntzera. Baina ez da Javierren ardura izan, ia gauza bat egiten da, hori asko komendizio beleri bat, eta beste puntu bat, asko komendizio baita ere, garapen ereduen arteko eztabaidatik kanpo gelditzea. Hau da, hirigintza proiektu baldintza jartzetik, ez da bihurtu garapen eredu baten edo beste baten aldeko tresna. Eta honek, bastanen balio dezala berdin, balio dizaiela berdin helek, arroztegia bertan bera gelditu nahi luketenak, garapen eredu baten, nahi ez duten garapen eredu baten adibidea delako, edo balio dizaiela berdin, arroztegia aurrera atara nahi dutenak, behar diren neurri zuzentzaileak aplikatu eta gero. Zuzentzait badala beste elementu bat, baita ere, erakunde sustatzaileak eta bizka zaindu beharko duen. Eta berriz ere, eskerrik asko guztioi indako lanagatik, eta zigorri berezik. Arratsaldeako gordianakan kontu bat, baina, ezin aguantatik. Eta da, udalegian kontura, zorionez, itian derrigortasuna, edo, aipamena bintzat bado, binon esan behar da badialain bat ekimen irigintzan eta eragin handia dutenak, ez dianak udal eskumenekoak.
Goragokoak baizik. Eta inaz, oihartzungo ikuspegitik hartuta behintzat, azken aldian izugarrizko inbasioa dakagu, merkatalgunea handiena, eta gure eskumenetik kanpo gelditzen da. Orduan, bai industri kontutarako, merkatalgunik, raustegiak, ahatxetiak, oik udalen eskumenetik kanpo gelditzen dira, eta iruditzen zait gehiegi zentratu gala udalek zein behar duten. Iruditzen zait haure trasladatu behar dela Goragoko administrazioeta. Ez dakit zer erantzun, egia esan, bai, ez da galdera bat, ez da? Bai, ados, erabat ados. Eguerdion, Izaskun Iriarte naiz, eta naiz lurralde plangintzaren sailburu ordea, eta hemen bota nahi nuen eskaintza bat orain ari garelako lurralde antolamenduaren gidalerroen berrikuspen prozesuarekin. Eta prozesu honetan, orain bota dugu lehen proposamen bat parte hartze prozesu batean, denen artean alik eta ekarpen gehien jaso alizateko, eta gai berri bat sartu dugu, eta da Euskara eta lurraldearena. Eta, gai berri bat da guretzat ere bai, eta bakarrik gonbitea luzatzea, dituzuen ekarpen guztiak, ala iradokizunak, helarazteko, gure webgunean informazio guztia daukazue, eta hori jakinaraztea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Besterik? Honekin bukatuko dugu, esan bezala, bakoitzari txio bat eskatu diot, ez dakite animatu zareten egitera, laburbildu nahi zuen esaldiren batekin, gaurkoa. Horrela utziko dugu beraz. Nik bat prepautan ekarren, Oso ondo. Aurretik esan da neukan, Hori da. Lege babes gehiago behar dugu herri euskaldunetan modu iraunkorrean garatzeko. Eskerrik asko, Hiruroi ba. Orain bazkaltzeko tartea izango dugu, eta arratsaldeko saioa, oker ez baldin banago, 3 hasiko da? 3 hasiko da. Gero arte beraz.